Zari ez. Ba, ematen dugu botoi batekin. Eta emekin ikusten da ezurra, ematen duzu botoi batekin. Eta joaten da, eta hemen erdikoa. Eta egin dugu maskarilla. A ber, ipini maskarilla izea? Ez da hartzen. Oso ondo. Hasi, mesedez. Ematen dazu, toiaren akabete. Eta fotografia egiten dira hemen. Fotografia egiten dira hemen. Eta hor dago medizina eta hemen dago guztia. Eta hor dago. Ametu da zuen? Zer gehiago? Hemen beba dago. Hor bai, hor barruan. Eta bestaldean, Jonek dekon zautitz horretan zer dau? Zer da hori? Apurtuta dago. Zer, hau? Hori, bai, zer da hori? Oso ondo. Hau da pintxatu bat. Eta hau da botoi bat. Eta hau da maskarilla. Eta hau da fotografia. Eta hau da ikusteko belarra. Eta hau da botoia. Eta hau ikusteko eskeleto. Eta hau ikustekoa. Eta ipintxe madozu. Eta ematen madozu hemen. Ikusten duzu eskeletoak eta dana. Berba dago apurtuta. Eta hau botoia, eta hau botoia. Eta hau da maskarilla. Eta hau da Hasi, Lucia. Egin dugu makina bat, eta rayos X bat. Eta maskarilla. Eta maskarilla, eta grafadora bat. Eta egin dugu pastiki bat. Eta Abrilek dekona zer da? Eta hau apurtu da Burua. Eta Abrilek dekona zer da? Zertarako da Abrila, berzelan erabiltzen da hori? Fotografia bat. Bai, baina zelan ipini behar duzu hori, edo non ipini behar duzu hori? A ber, baina ikusi hortik, mesedez? Holan. Hasi. Altzatu instrumentoa, mesedez ikusteko ondo. Eta gara maskarilla. Hori da mugitzeko. Ia, zer egin duzue? Bai, hau da espirituaren aguarena. Hau maletina. Eta neko hau da termometroa. Eta zertarako balio da honek? Hori da beste zureko bihurtzeko. Kaixo. Hau da gure tresna. Zenbat tresna egin duzuez? 3, ia, bakoitza, zetako da?
Zertarako da hori, Irene? Hau pintzatzeko. Txatxe. Eta hau? Eta ordenagailua. Eta zelan beki izena? Ez tozu pentsatu niño? Zertarako egin duzue hau? Tresna hau zertarako egin duzue? Sartzeko tubotik maltzurrak zarrapatzeko eta hau zapaltzeko ura eta hau joateko leku batera bestera. Ja! Kaixo! Zer da, jarabe bat? Bai. Oso ondo. Eta Eta hori zer da, Aritz? hori da jarabe. Jarabe bat gorria. Oso ondo. Eta hau? Hau da Eta hori? hau. Hori? Pistola tirita. Pistola tirita. Ipintzen dago tiritak. Sarkatzen duzu amer eta norai daukapu tirita eta hori biltzen da tirita. Eta beste zozer badeko zue? Bai. Hau da pintzatzeko hemen. Pintzatzeko hemen. Kaixo. Hau da gure apiretara. Hau da jarabea eta hemen zabaltzen da. Eta hau da kapa menikoena eta hemen dago apiretan baina guztia batekin eta gauza bat. Eta zer da hori botoi gorria? Da betitzeko non dago apiretana. Baina eskenean jauzen da putxu